handia da, aurtengo Nafarroa oinez, ja gauza handiagoak egiteko gauza garen. Alta, euskararen normalizazioa eta berreskurapena ez da ez, inondik ere erronka txipia, eta hori bera handia dugu, eta hori bera eginen bagenuke kontent egoten alko ginateke. Eskuara ez da eskualdunik gabe, eta eskuararen biografia, eskualdunen biografia da, bakarkakoa eta talde gisakoa. Berroka eta Almandozko ordezkari diren amak dituzte hemen. Amabortzerri eta Baztaren erdien gartzain dugu. Hain justu, zinta mozteko ardura gartzaingo ordezkarien amak izanen du. Nahi duzunean xole. Asteko esker mila unitz dena antolatzen, prestatzen lagundu duzuen bolondres guztiei. Dantzatu berri diguten aurrestuaren ohorea merezi duzue eta. Urte haunitz pasa dira Baztanen Nafarroa oineza besta ospatu zenetik. 33 urte hain zuzen. Gauza haunitz aldatu dira, bai Baztanen eta bai Nafarroan ere. Euskararen ezagutzan, eskuararen erabileran, euskarazko hezkuntzan, bertzeak bertze. Nafarroa oinez besta ere haunitz aldatu da.